Mendik zerena, nahiz goiko gaina izenez, berriz, oiz. Hori zera handiena, ez da? Oiz goiko gaina ez da berriz, berrot 10 metro, 70 metro edik ez da berriz, baina... Zer da, izetez? Oizko gaina eta otorra, munitibar. Munitibar da, bai. Baina, bueno, zuek oizerako oiz. Ganadueka... Hori zen da, mendik garrantzitsuna, ganaue eta basoko gauzak idie, egurre, eta hortik, gehien bat hortik ikasten zin, lehenako denbora. Oiz, herri basoa izen da, izetez edo? Bai, oizen, saila handiz edo, berrizko herrizek, herri basu moduen, saila handiz edo, oizko aurrek partie. Eta gero lan beste mendi edo... Bai, hor sarri mendi da beste bat, aretzu goiko gaina ez zaik berrezara, mailu bizin man, ze gainetik da muga berrez da mailu bizina, ez zaik, berrezara mailu bizin man, baina, eta gero beste bat, bestitu burun dauna toponimiako mapan egongo da, baina guk hemen normalik gamberro esaten dut. Gamberro? Bai. Da, hori, eta gero honisek bekuo, elorrea gain, hau, lehaino, berrezburu, bestie mojan ermiti dauna, bolumuru urozta izan duen, holago, izan dago, da honisek, torosto, hor,